Buruz-buruko txapelketa pilotari guztientzako txapelketarik importantena da, eta bereziki niri ere asko gustatzen zait buruz-buruko txapelketa. Ja 5. urtea da ligilan nagola, eta egia esan prestakuntza urte hasieratik buruz-burukori begira egin dut, eta nik uste oso ongi haietzen naizela. Txapelketa ja hasiera eman do, Antxak eur eman zion Azpirozeri, eta Azpirozek hola minus bat puntu egin zituen. Orduan datorren larumaten Endika Barrenetxe eta bien arteko partidua oso importante izango dira bazte, baina galdutare puntu biltzea oso importantea, Azpirozek minus bat horrekin pixkote kondenatu gelditu delako. Oain larumatero jokatzen dugu partiduk, batzutan 2 astetik behin tokatuko zaigu bakoitzare jokatzea. Orduan txapelketa 2 hilabeteko izango da, eta irailan 20 edo 27 arte forma fisikoa topera mantenitu beharko dugu, porque oso luzea da txapelketa 2 hilabetekoa.